Gracias, Eva. Bueno, primero, gracias a Eskerrik asko, Eba, eskerrik asko denoi, hemen egon zareten guztioi goizean, mila esker baita ere, galdera batzuk ere egin dira, erantzun batzuk. Eta nik dituko naiz, ebak esan duenaren antzera, zaila da ies egitea enplegu proiektu honetatik. Gaur egun bertan legebiltzarrean dagoena eta agerraldi txandak amaitzen ari diren honetan, eta sustorik ez baldin badugu, hauteskunde berririk ez badago behintzat, onartu egingo da urte amaieran. Proiektu hau, enplegu proiektu hau sortu zen, erantzun batzuk emateko sortu ziren galderei, eta hemen jadanik aipatu diren horiei. Egia da, aldaketa garai batean gaudela, aldaketak berriak dira, berritzaileak dira, oso bizkor gertatzen direlako gainera. Gizadia ohituta dago aldaketetara erantzuten, gure historian sortutako aldaketei erantzuten, eta bereziki zerikusia duena arlo produktiboarekin. Industrialean, eta pixkanaka egokituz joan gara. Eta hemen diferentzia da ze bizkortasunean gertatzen diren aldaketa horiek. Eta gainera, diferentzia da nola erantzuten diegun aldaketa horiek. Modu desberdinak baitaute erantzuteko. Gu, gobernutik, erabaki bat hartu dugu, erabaki politiko bat, aldaketa hori erantzuteko, enplegu zerbitzu publikoa indartuz. Valerianok ere esan du bere azken enplegu zerbitzuak eginkizu funtsezkoa dute. Aukera politiko bat delako. Eta guk erabaki politiko hori hartu dugu. Eta beraz, enplegu zerbitzu publikoak eginkizun garrantzitsua izan behar du erantzun guztiak eman alizateko, merkatu berriak eskatzen dituen galdera guztiei erantzuteko. Oso bizkordoa, sortzen ari dira aldaketak zerikusia dutenak teknologikoarekin, eta baita ere zerikusia dutenak arlo demografikoarekin, egitura demografikoa aldatzen ari da ere bai. Panorama honen erdian ulertzen dugu enplegu zerbitzu publikoak eginkizun funtsezkoa izan behar duela, erantzuteko lehenik eta behin ekitatez sortzen ari diren aldaketa horien aurrean lan merkatuan, eta hori ere aukera bada. Gainera, enplegu zerbitzu publikoak eginkizun garrantzitsua izan behar du behar horiei aldakorroiei erantzuteko ekitate printzipiotik hasita. Eta lege funtsetako bat da bermatzea eskubide subjektiboa enplegu politika aktiboetan. Pertsona guztiek gaitasuna izan dezaten, aukera izan dezaten aldaketa horietara guztietara egokitzeko. Eta badago beste irakaspen bat, goiz honetan ikusi duguna, eta erantzun egin behar duguna ere bai, aniztasuna hain zuzen ere, aniztasuna egoerei dagoki anistasuna pertsonetan, anistasuna sektoretan, gaur hemen ikusi ditugu hainbat sektore, telelanean landu daitezkenak, edo arazoak izan ditazketenak telelanean, baina bidaia interesgarria dugu aurrean, ikusi ditugu plataforma ekonomiak ere badaudela, irikitzen ari direnak, bere tartea hartzen ari direnak gure lan merkatuan, baina oraindik ere badira beste lan mota batzuk oso garrantzitsuak direnak eta pertsona asko hartuko dituztenak, enplegatuko dituztenak, beraz enplegu zerbitzu publikoetik kontutan hartu behar dugu egoera anitzak direla. Eta horregatik egokitu egin behar dugu egoera bakoitzera, bermatuz akonpainamentua pertsonei, beren ibilbide, lan ibilbidea, hain zuzen ere gaur goizean esan da, lan ibilbideak ez dira linealak izango. Horregatik, garrantzia handiagoa du enplegu zerbitzu publikoa pertsonen ondoan egotea. Eta beraz, pertsona hori erortzen denean, lan merkatuan, langabezian erortzen denean, hor ere aprobetxatzeko modukoa izan dadin, eta prestatzen,
egokitzen eta baldintza berretara egokitzen. Ekitate funtsezkoa da, ze egokitzen dakiena bakarrik edo ordain dezakenak bakarrik edo ingurune egokia duenak bakarrik egokitu ahal izango du egoeretara. Eta hau da beste edukietako bat, enplegu zerbitzu publikoak, enplegu legean ikusten den hori gauzatzeko. Bitartekaritza ekitatiboa, gaur ikusi dugu, la merkatuan hitza da, desberdina da, gaur egun, baina egia da, hurbileko inguruneak eginkizun garrantzitsua duela honetan guztian, hau da ze aukera handiago edo txikiagoak dauden enplegu eskaintzetara sartzeko, enplegu zerbitzu publikoak, Valerianok esan duen bezala, izan ditzake enplegu eskaintza guztiak bilduta, eta berme bada, ekitate berme bada enplegu eskaintzetara iristeko, la merkatuan sortzen diren horietara, ze egia da, enpresa asko bilatzen ari direla pertsonak, eta ez dituztela aurkitzen, baina egia da pertsona askok enplegu aurkitzen dutela, enplegua bilatzen dutenak eta ez dutena arkitzen. Beraz, bi elementuak lotzea uste dugu eginkizun funtsezkoa dela enplegu zerbitzu publikoan, enplegu legeak hori marrazten baitu. Badago beste elementu bat legeak marrazten duenak eta apustu handia egiten duena. Hau da, berrikuntza, hau da, enplegu politika aktiboek eskatzen dute moldatu egin behar direla, berrikuntza eskatzen dute aldatu egin behar ditugu moduak, orientatzeko moduak, prestatzeko moduak, eta beraz uste du MRR-en esparruan sortu diren ekintza horiek guztiak balerro garrantzitsua direla gobernutik eta legetik apustu egiten da horien alde. Enplegu legeak gainera sakon lan egin nahi du enplegu politiketan, baina nola elkarrezketaren bitartez, adostuz eragile sozialekin. Ezin ditugu eragile sozialak bazter batera utzi. Ari gara mundu sindikalaz, enpresa munduaz eta elkarrezketa sozialaren bitartez, lortu ditugu lehen gazteren batek esan duen hori, mai inguruan esan duen gazteak, horixe esan baitu. Lehen baziren lan baldintza batzuk lortu egin direnak beti ere negoziazioari esker, elkarrezketa sozialari esker, ekintzari esker, ekintza sindikalari esker, noski ere bai eta baita ere beharrezko negoziazioa egin delako eragile sozialen artean. Eta hori garrantzitsua da, eta enplegu legeak ere apustu funtsezkoa egiten du. Elkarrezketa soziala ardatz funtsezkoa izan dadin horretan. Multisektorialitatea. Enplegua ez da bakarrik enplegu arloko gaia, nik uste dut enplegu sistema dela, sistema bakarra non babestu egiten den ekoitzten ez duen produktua, osasuna babesten du eta osasuna sortzen du. Enpleguak berez, gure baitan ez dugu enplegua sortzen. Beraz, kolaboratu egin behar dugu beste sektore batzuekin, beste arlo batzuekin, horiek ere enplegua sortzen dutenak. Eta hemen legeak apustu oso handia egiten du multisektorialitatearen alde, elkarrezketaren alde, lehiakortasuna, mundu industriala, hain zuzen ere baldintza jartzen dituena, enpresek beren jarduera egin dezaten eta apustu garrantzitsua egiten du ere, elkarrezketa bat egon dadin hezkuntza arloan ze lehen Valerianok ere esan du, enplegu sistemaren arteko eta hezkuntzaren sistemaren arteko elkarrekintza funtsezkoa da prestakuntza aurrera egin dezan eta erakasta izan dezan. Beste apustu ugari daude ere, bai, hemen ez dizkizuet denak esango, baina bat adierazi nahi nuke bereziki, Valerianok ere aipatu digu eginkizun gisa. Birden dimentsionatu egin behar da enplegu sistema. Eta horretarako sistema indartsua izan dadin, legeak apustu bat egiten du. Lehen da bizi, gaur egun, enplegu jarduerak egiten dituzten erakundeekin lan egin behar dela. Badakizue almenen transferentzia, azken erkidegoetako bat izan zela enplegu politika aktiboak gure egitean.
udaletxen inguruan, aldundien inguruan, legeak apustu bat egiten du mundu hori guztia egituratzeko enplegu sare osoan. Eta noski apustu bat egiten du enplegu zerbitzu publikoa lanbide indartzeko sistema guztiaren barruan. Eta gainera, dimentsionatzeko bere neurri egokian, ze baliabide dituen enplegu sistema publikoak. Eta honetan ari gara lanean, hauxe egin nahi dugu, hauxe bultu nahi dugu legealdi honetan, aurrikuspena da urtea amaitzen denerako legea onartu egingo dela legebiltzarrean, eta hortik aurrea egokitu egingo zaigu denon artean, legea lantzea, garatzea, ezartzea eta egokitzea, ikusirik ze aldaketak datozen asko baitira. Eta gainera haien aurrean edo denok erantzuten dugu batera, modu adostuan edo tsunami horrek bide okerretik eramango gaitu. Eskerrik asko eta gozatu eguna.